Laia eskolaren aurkezpena egin dute gaur Laudioko udaletxean. Hala, ahalduntzeko Aiaraldeko 7 udalerritan garratuko dituzten tailer eta solasaldien berri eman dute. Azpimarratzekoa dena da, gaur aurkeztu duguna koordinazio handi baten emaitza dela. Urte guztian egon garelako bakoitza bere herrian, ze dakigu moduan Laia eskola Aiaraldean 7 udalerrik hartzen dute parte, 5 kuadrillakoak Arabarrak eta 2 Bizkaikoak, hortik hasite koordinazioa, ze translurraldekoa dalako gure Laia eskola berezia. Eta hori esateko, batez bi hor ebili garela, bertako Aiaraldeko berdintasun zerbitzuak pentsatzen, zelan osatu aurtengo ikasturteko formakuntzarako, emakumeen formakuntzarako eskola feminista. Udal bakoitzak, udalerri bakoitzak bere ekarpena egin du, eta ekarpen bakoitza era berean, bakoitza bere herrian partekatu da eta komentatu da bertako elkartekin eta talde feministarekin. Hau da, hor dauden ekintza guztiak dana dire berba egindakoak, adostutakoak eta gero programara ekarritakoak. Hau da, beti gora egindako jabekuntza eskola dugu Laia eskola Aiaraldean. Informazio guztia laiaeskola.eus webgunean topaliteke, baina udal aldizkari guztiekin batera banatuko dute etxe programazio liburuzka. Maider Basterra kuadriako teknikariak bere aldetik berdintasun topaketen garrantzia azpimarratu du. Nerea Melgoza Arabako Foru Aldundiko berdintasun eta giza eskubideen zuzendariak berriz jabekuntza eskolaren beharra eta lana goraipatu ditu. Arabako kuadria guztietan lortu baitute berdintasun teknikari bat. Eta guretzako hori handia da aurkezpen honi egitea bai Laudion, eta dakigunez Araia kuadriakoek egon dira denbora guztietan eta denbora asko egiten bere nahia eta bere berdintasun aretan ere lan handia egiten. Orduan hori eman du duintasun bat berdintasunariari eta ere eginkizun pila bat egon dira eta handitu dira bai lurralde guztietan. Orduan zer egin dugu Laiaren eskolan bidez lurralde guztietan aktibitate horiek eramatea. Bai gut egiten dituguna Foru Aldunditik da los clubs de lectura, handitu direla aurten ere egon direla beste 2 erdaraz eta beste bat euskeraz eta ere kuadria guztietan ere egongo dira. Orduan niretzako egongo da Psycho Woman ere egongo da antzerki moduz bidez eta youtuberren bidez jende gaztentzako eta guretzako bai dela nire deia jende gaztentzat ere joan zaiteztela Laia eskolara eta nik ez dute gehiago kontatuko, ze uste dut lehenengo eta behin da begiratu katalogoa eta horren liburuzka begiratuta gero animatu. Ere proposamenak ere datorren urterako egitea izango da zure nahia.